Ez teko esen usainik. Pinchen hau. Hori bai, konsumir kozinau. Ba espada hilimiko dago. Hone pa nizaki olako zen bateko, Ba ez dakit. Egin goguna bai, txuz, behitu, hau da, inbar duguna da, krokodiloa limoi lurrunetan, frigitua limoi lurrunetan. Baina bat plantxan ingo. Ez errabari, holan saporia hartzu. Zebazte azkenean... Benetako sapori hartzeko, ez? Hori, ze limoiaken ikuste azkenean... Ba, hilen gotzea. Ba, hilo, bueno, bere saporia mongotza eta... Ba, kokodiloan kendu, ez? Kendu, hoxe. Hau gero, hau hemen itxuko gero plantxan egiteko. Eta jungo gara, ba bestea prestatzen. Zuri, eman, arrain, Bai. oliasko edolako, Itxuri horrena dauko. Bueno, ba hau ingo duena dain, lehenengo, hemen dago, jengibrea. Jengibrea, sautzen duzu. Bai, guramak hartzen dugu te eta olako... Gustatzen zaio, Zeretan, bai. Ba, behitu, infusian oso gozua geratzen da, eta gaina berotu egiten du pila bat honek, Olagan, pikante puntua. Hartzen dugu, eta... Aha. Hori hau zein edo ez dagoten? Bai, saltzen dute, hautzian, ero bestela freskua, sustarra hau izango, baina useina, kolonia moten da. Eta pikante, hau holan saporia hartuzkero, niko pikantia, Hau ingo duna, birrindu. Eta limoi baten, sukua, eta berakatza tal bat, berakatza zuritu. Karre. Zuritzeko, Kuchilotxo bat. bai, zeure lan. Eta nik jungunaz, bitxartin gatzata botako diet, eta hemen jarriko ditute sesamo olio pixka botako diogu, eta jengibrea txiki inda, limoi sukua, eta baratzuri atal bat. Da, sesamon hori zu ezer dela eta, ze beti oliba eta gora eta bera eta... Ba, sesamoak usai potente dauka gai, saporea gai, gehien bat saporea aldetik, Nik oliba etxean oliba beti erabiltzen du, baina badaude errezeta batzuk, sesamo oso, beste puntu bat ematen diola. Eta osasuntsua da baita, Baina... Txiki edo onditxuak, ozelan bihazu, ze... Lehen baino txiki hau, txiki. Motxuz, horre... Laro eta amazazpi izan zan holan, zuk horre urte berezimo horri izan zan, Carlos Sainte, laro eta amazortzian. Horre... Carlos Sainte kantolatzen zuen, holan jente gaztea eta rally munduan da... Orduntxe, Iban, lehenengo eta... Da azkeneko, zeke ez da, olako... Probarik, egon... Eta hori zer izan zen? Ba hori izan zen, a ber, Espainia mailan, Carlos egokioan horri idea bat, gaztiek nahi zitxuna Bai. Eta, bueno, azkenin kotxita makiuze bastan, presupuesto asko bida, besti, eta orduan, ba, nazionalera ailegeten danak, ba, ja, más o menos horren midizu badukez, baina gero goten di beste piloto asko, Gente ona, baina... Inoz entzun da, que los mejores campeones del mundo euren itxin deguzela, Se ez da belako auki oportunidade korretzeko, Eta, bueno, ordu nahi bien selekzio bat Espainia mailan, ni karta bat biltze zendun, niri kopilotuek bilduzten, Borjak. Zenbat urte zen itxon orduan zuk? Ba, nik mota 3 beste negozela orduan. Eta selekzio bat izan, 1.600 puntua ginen, eta... 1.600 lagun, puta ose. 1.600 lagun, eta gero itxe ben izen zan Momelon, Jaraman, eta... Jo, beste izte inun zan txesten, ez da inun zan beste zirkuituen egi bezan selezioek. Bai. Eta hor bakotxin selezio eta final bat izan Jaraman, ez da izan basatuko ginen, ez da. Eta hortik hartu behitxuen 3, eta 2 reserva. Nirun hartin sartu nintzen, eta, bueno, gero azkenin zaintzek esponsorrak konbenzidu ditxun diru gehiago pintxeko, eta azkenin bostok horrekin du. Bai, Eta hor, ja, bezperan jakintzen duen, igual zerbait tokatuko zitzaizula, ze ja abixu bat eman zituzan, guapo juteko. Guapo juteko, ez? Zerak, hanko monitore batek ondio, monitore segitzen dut baina, aproba gehitzeko neguela, nik orduan egon da, tipiko, orduan zarzoien gaztiek, belenetxu eta belarretxeko eta esan dozte ditorna. Bixerko belarretxeko kendu. Zeba, zu kendu. Bale, azkenin zan ba, imagen haitxik ez, azkenin hautana kotxea asuntuk edo dozein deporte esponsorrak atzin dugu zenin, dana imagenan gora beran doie. Da orduan, bezarten kendu belarretxekoak eta besti, eta gero
Arriskero baten baino goitxak, orde hori izte, ez? Horda mundu ondan zuzade guapo zarelako? Guapo ez, belarretxegu gentzeko, makarra itxuri gentzeko. Zain belarretxeko egipini eskero, kanbora, ja, txuz. Ba, azkenin, kendu nitxun belarretxegu eta gizet, izua, zebini, ez? Bodan batako ez tegiten, hauen epini baten. Bai. Baina... Bueno, hemen. Gero uli bai zen. Uli bai. Hori ze kasko beto sartzeko? Bai, da ez hori, sponsor batek, hori gero eurik... Hori balio pixka botako, bale txuz. Sponsor batek eskatuan, pixkat investigetako. Sortu nasuntu makizunan, zaben politikan amen. Bai, eta zuri holan... Da ekipotik esatzuen, a ber, fixeta zilenik ez da ezaula arazoik, baina sponsor bat egon zan, a ber, azkenien hainbeste diru pintxoen dozun, eta da politika asuntu makizuelan dan... Bai, eta orduan, porziak aso zaten, a ber, zegoela, nahi arazoik gotie. Sustorik. Bai. Eta hor zema denpora hon zinen, horre ze kanpoan horrek ez... Hor laro eta ma sortzi zen, hasi nintzen zain zen ekipuen, egin duzen laro eta eretzireko gero, bostetik datu ginen oso txarrana, ez? Ekipoko batzuk ja kendu izitxuen, usto gatu ginela, ez da, 2 eta 3, 2000 urterako gero gatu ginen 2, eta gero 2000 eta batin ja beste bakarren egu gatu nintzela. Eta 2001 guztot izen zela, EIB-en beste selezio bat, orduan ja zain zesto bestan honik. Orduan forregi hartuan, ostabe gaztiek hartzeko. Baina neus egin nuan, kotxe ofizialaz, ba maitxu zan arte, ez? 2003-en ustot amaitxu gendule. Dirue sponsorrak marketingeko jefiek aldatu bien, txirrindularitzi guztetakoan, da Vuelta a España destinoan diru dana, eta dago kotxe gariatu ginen. Eta hor kotxe, goi mailako kotxeekin ibiltzeko aukera izango zen. Ba bai, azkenengo kotxe korri gendune bigarren eskukue 500.000 euro, ba guen, eta izu kontu zelako kotxe ezien, ez? Eta hortarte, beste Ferrari batekin behibilitako basa da, ba, gero, oinda 2008 zenen holan korri honan Ferrari bateaz. Ba, azkenin, oingo urtietan korridoten danetan edo korretzoten danetan olako kotxe raruekin izeten da, ba, eskerrak horre esetu nuen jentie, ez? Bai, eta beraiek utzitako kotxea... Bai, deitz hostie, adibidez Ferrari izan azan, Montaubi esan Ferrari korretzeko, eta pilotuek ezin lehenengo karreretan batak 5 trompoi bizitzun lehenengo rallixen bestik ez dakiz da ber, oso fama txar hartu ben kotxiek. Eta orduan, dituztien, koño, harrera batzuk korretzeko berakin, jenti ikuste kontu dira, eta besti, eta bolako... Eta orduan ziren piloto, errua, ero... Bueno, oitxu barik, igual holo kotxeekin ibiltzen, traserakin ibili barik edo, eta kotxe bastante delikago ziren. Da, bueno, nik eskerra gorri, Ferrari xaz, penso, 3 karrera korri den itxule. Eta gero zirkuituen, eta holan mordu korri dute bat ala bestiala. Hori trasena zera trakzioa, nahi zuazan atzen, eta hor, nabaritzen da, batetik bestera? Bai, normalin trazinoi aurrin deuken kotxik askarro die. Bai, geixa trazionetan dabe, manejetako erreztxu die. Bai. Eta, bueno, Ferrari berazan, Ferrari zaukibien pega bat, intenteu elaitzi negozizu harinei kotxe evoluzioa orduko. Eta arratza margar bautxuen. Porsche hauen hor oso ondoiena, Ferrari bien montau eta alkiletan epini. Enbierrin hartu piloto bat, piloto on bat, eta kotxe evoluzioa lehenengo, alrebez intenteuen eitxi, eta esan. Da txartu zuen. Niri deitxustena esan gero beste ekipo bateko, baina ekipo Ferrari montetan ez esan ekipoa joitxi pasaron. Da, bueno. Horri eskerra, bani gero Ferrari xaz. Ferrari xaz, ego zinen? Ali zen itxun, Orduan, bikote orduan aurkitu zen duen, ez? Ferrari xakin. Hai, zera. Aizan izin Ferrari xakin. Bitsi, detalle bat kontuko bat. Galizin karritzen goizela, ariegetan diolako, ez da ize kotxe zan. Kotxe zar bat, estartele bat, eguen lazin goizela, suave. Olako makarra batek zabaltzen bentani da ditxizu eta desko, como diciendo, no, aberatzok edo, tipu itxizu eta desko. Ez zatu zaber, honek be. Ze kulpeteko, hemen Ferrari askoti txistu botate, baina, bueno. Karreretak aventura, ez? Hane binen, barrazka. Bueno, hemen patata batzuk gain nahi ziken, patata bekin goitula chips batzuk. Izaltzen dituzten horiek, baina goituna fin mosto. Onien, ez? Onien.
Gu pentsa bakiu zer daukaten, bai. Bestia esate dituzena, bestia oso goten die, baina, bueno, aukeran, etxean ez da kostatzen ezerreikia. Bueno, labana izan ezkero, lan pixka geixo, horre... Bai, txizmena garrako zu. Ondo dago, holako gauzak eta itxeko. Etxean, kontu zibili da, hemen etorri zen bat. Zamarra puntakin. Eta tak puntatxue. Zonek moztu iten dago, Hombre. Orduan, eta berez honek badeko babeserako gauza bat hemen, baina, badakizu, horrek oitzen zaenean zerbait eta lan, babeseko denbora galtzen duzu. Normalina berixi beti, konfitxantzik egiten dugu, ez? Lehenengo nin barik. Eta gero aberixak hori da. Aberixak aipatu duzela, zenbat kotxe eukin duzuz, txuz? Zenbat txikitu duzuz, istripu holan potenterik izan duzu? Batema suston bat erolan... Sustu barik egolpi, darra holan nine itxeko eukin duen salon. Kampeonato Espainiako karra baten. Bai? Ospitxalin astebeten bihar zena, baina, azkenin izan, ez egin. Koagulo bat eukin eban hor bertebretan zider da hori, baina... Baina, kotxi osoik errezan eta... Bueno... Ondo urte gendun. Baina, txuz, orokorrean zuen kirola oso segura, nahi esan, zaila da zuei zerbait gertatzea, oso babestuta daude kotxe horiek. Normalien bai. A ber, ataizu kontu zemat kotxe karrera dauen mundun zier, eta zuertez, urtin zier, ez da holan asidente hildekorik eta gitxitzen hoten diaz. En cambio, bitien ataizu kontu zemat asidente. Azkenean zuek, kaskoa, erropak aparte eta kotxea, ondo, dana dugu estintora dugu kotxe barruen bi, automatiko bata, eta dugu barrak. Olako kotxe batek 10.000 buelta eman aldituela, normalen zuek hor barruan. Kotxian bueltak ajutik ez dago peligorek. Beti bentzetan ez, kotxoa bueltak ikustu zunin, zelego golpia. Kotxe barrun doginin, aurrez du minigartzen. Hor txarren hazin da, aurrez... Golpe zikua. Golpeik txarrena karrera kotxe baten, da alboko golpia. Bai, Zatien daukuzu puntoik debilena. Ezkein ateko txapi daukuzu eta barrak bakarrik. Orduan hori barrure torten man, nobera oso urran dago. Aurretik arbola bajaten mozu. Motorra dago. Motorra bestia, noberan etorri arte tarda asko absorbitzen dugu, baina albuen ez daukuzu margen handik, ez? Bueno. Zuert, a ber, guk karreraetan gabizenok azkenin urte bitxi behin galpen baja eusten da. Bitxi jota. Eta etxien, amak zer esaten, etxekoak, holako kontuekin da zer esaten dut. Amak eta, sufrido, ez? Sufrido, gainetik nik. Esago eso, poliki jontxuz. Hori beti. Astirokoan, Hori beti. Baina, bueno, gaur egun eskerrak interneti eta temporak online egoten di eta bar, da bin asko tranquilo oten da, ez? Claro, bakizu €1, ez? Tramo amaitzen dagoenako, igual bota duzu mensaje, ez da izimarren ego, beti oten da segitzen denporak. Gustatzen zaio orduan. Kanarias enongo dira. Así que saludo bat amendik. Hori, internetez ikustea badaukate, orduan... Bai, beti ikutxo, eman karri dugu nien, egun dena interneten badazten dago, denpora segitzen. Bai. Da lehen gaina, ondio, telefonutan dain askarra esanien, bera etxinot esan ordenadoraz, degulen enlazien goizela ditxu txoskun, ez? Ez da izimarren indozue, ez da izimarren. Bai. Gustatze hor. Eta junda bera inoiz zuen karrera matera ero? Bai, ama askotan. Espainiako txapelketa eta jute ginen behar ama etorte esan da. Da albuen be bai. Bai, Albuen ez korritzen, baina ama askotan erabileo. Bai, landan da, inoz edurtzan hor zider... Nik txuz onartze beharra daukat, nire... Holan... Ametzetako bat, bai izango zala olako kotxea rally batean aldabenean jotea. Horrema problemik hau. Bai, ni asko ustatzen izkete, abiadura eta ni kotxe hon bat ezin dut izan. Bestela, ni goto sarra, astio, eta bizikletakin berdin, bizikleta mendikoakin da, beti hor jumar nahizu. Autonomo, zara, autonomo. Zaiatu nintzen hori, aitxasara, baina ez da funtzionatzen, Hori nik lehenengo miokin baina izatoztien, ez? Umiaz ez dakiz zer da, behin salidi mototzuen... Umi eta ja hor ondokua da bakarrik. Azkenien, ez? Korritzi guzteten batzu da horretxetaz hori ez. Eta ikusten duzu zure buruatxuz, Carlos hain aipatu dugu, eta hor, Dakarren da da, azken urteetan horregindik hori ez da jubilatzen ala, ez duzu jubilauko sarrala? A ber, ondiok izto nivela dugu, ez? Eta zure buru ikusten zuelako batean? Hori, formato hori... Ez, porque, a ber, gauzola da, nahi izeti, Bai. Olako ekipo baten dano jungoinak gustora. Bai, a ber, nire duetan
bierraz eta... Baina eza ontaz bizia da. Honetan bizi, bai. Nik eskatu nuen profesional bat ekartzeko, zein ekarri da zuen nire ona? Ixe, kasi. Profesionala nahi, baina, keba. Entrenado ala, mai profesional modu. Ni konstruziora deiketan az, amendeko izugarren. Bai. Konstruziora deiketa horrak eitzen dugu. Eta... Dago azkenin hobize. Eta ardun Dakarrera juteko topetan badozu sponsorak eta bar, denpora asko bizu. Bai, preparetako eta bar. Dakarrera ezin dozu jun fizikamente kilikolo, ez? Beruakin eta... Berua inbeste kilometror, eta gero ekipo hon baten bazoi ez. Ekipo puntero baten etapa bat harina maitzen dozu. Ze kotxe hona deukezu, bizkorre itxozu, aurrin alegetaza. Baina ja presupuesto moz bataz bazoi ez, kotxe... Esainona, azte poliki jo. Lentu da, atzera zoiez, denbori galtzen azteza, lue jatozu, da hor boli gero handizia bitxen da. Eta kosta itxen da, ez? Dakarrana berbetan, nontxe gaina. Dakarra ipatu dula, bueno, hemen onzan txomina erana. Bai. Dakar festa oindala lehen gurien izan, ez? Gente pilo batekin. Da, bueno. Hor diru, azkenean, bueno, ni txominekin hitz egin da eta, baina kristo montajea da. Dakarrera jutea, eta ez da gizuna, Paris-Dakar, lehen garai batean Paris-Dakar, zan? Baina Ego Ameriketan... Oinon dio karu hau. Lehen behintzet furgoneta bat hartu, digote zinen Parisera, ez? Kotxi motorra bajatuan, da martxan jute ziren. Baina Ego Ameriketan junbia, da horrepa ondio asko begaraztizia bitxen du, ez? Ba, bueno, a ber, txominek aurten suberti bat duke, igez ezin izan korri du, lezino ditxik. Kriston lezino. Baina aurreko urtitan, kriston... Eta aurten ondo da behi, Bai, bada behi horre... Fortea. Txikerra da, Fortea, Espainiako txapelketan egunin bire bazi dau, eta... Meritu dokona, ni petzetan beti, ez, beste gorput, motorroiek handia dira, eta pixua, kriston pixua bete. Eta txomin, ni baino pixkat altuxo da, Fortea. Ja, baina holako motor batek... Normalin zema eta pertsona undixo, zema eta altu eta izen, batek ezu nani Roma eta, ez? Zerako gizon gara bedien. Baina, bueno, artisti eta ez dago. Alturie laster manejetan dago. Zu bakarrik kotxetan ibiltzen zat? Motorren, lehen ibiltzen zen motorren, baina, gero, belaune aportunoan, gero koazien ebiltze ginen, baina nizte eta asterik danetako, ez? Gustora belinko nintzak, Enduruen... Horri duko neuke, kotxik lagan itxunien, hor Kamerato Espainia maitxu nuanin, egon nintzen tenteute Enduruen azteko korratzen. Da, ez, gero, ostabe golpera kotxitan Euskadiko txapelketan hasi nintzen, eta listo, baina bai, egon nintzen tenteute beti guztu baten motorra, da, lehen bastante biltzeien, domeka goxietan dagatzen hor kuadrilla bat, eta asko biltzeien. Bueno, krokodiloa, pixkat ontzen euki dugu hemen, hau, bueno, esate dute, ordu erditxo bat erolan, baina, bueno, guke, ez dela saioa juningo zaigu, eta hain frigitzi izango da. Hemen ikuste zuen limoiak eta ja pixkat kozina hau dagoela. Limoi bera peina itxen da biala? Azidu dugu, azkenin limoiak eta horrek, dana pixkat ja kozina. Antxoak eta honek limoi da, horrek normalen gordine jartzen dira, eta limoiak egiten da dena, kozina egiten da dena. Eta hor, usain ederrako, Bai? Bueno, xea, menu. Txuri, ona. Bustin biza baina porra, venga. Gustoko, holan, badeko zu kotxe bat horre ukintzen duna, areaz gustora biltzen zinena, holan, izan duzun kotxe guztietatik gustokoena? Igual ralikarra danak horri dutenak, ez? Baina igual eskorra zan txofaritxeko edarra, eta... Igual ralikarra edo, señorre kotxi mundialetik datozenak. Igual ralikarra diaz, munduko txapelketan ibiltzen dira. Txapelketan korretzen den kotxe puntero horrek, orduan, horretetan adi oso antzerako, ez? Bat bestie, azkenin preparazioan eukigula, eta oso antzerako dire. Horretan zibiltza, beti forrakin? Ero beste markatzuk, beste txatzuk... Ez, korridu beti noan forrekin, eskorraz, eta gero fokus bi egin duzen, evoluzio diferente bi. Bai. Baina aprou nituen, Toyotie da Citroena bai. Eta, bueno, horreko txio bazkein danak. Eta oso inolako, ez? Eta M3 BMW, M3 lehenako sarrak arepe guztetat, ez? Horrako bataz guzturak horreko neke. Orduan, ikusi da ze kotxe eta aipatzen dena, zure atzeko trakzioa gustatzen dizu, atzik aldean eukitea. Bai, nik gehixe guztetat, ez? Trazinoi atzin deukenaz korretzia. Delanteria zaino, bai. Bai. Azkenen gurtan hola nabil. Baina horrekin... Bai, baina gero ez da egit, beste sensazio batzu moteizu, ez? Azkenin burruk enbizu gehiago askotan kotxiaz, batez belabana deuenien da
denporak eta atatik kosta izena, baina, bueno, bako beran, zera. Nik sierra kosbor batekin eukinen susto bat egun baten. Batian atzekaldia izan aurreratzen aurrekaldiari, eta nola gu, hori beti bazen da, ez? Oso labana behin lekun gaina beti burruki horri zen da. Jo, burruki. Baina, bueno, horretxe duke beran zera bez, armi, ez? Bale, guri, bueno, denbora joaten nahi zaigu, ingo itxuguna oiaskoa, oiasko, bai, no, ez kara hoitzen, itxura oiaskoana, o rapio, ez da gizara, xapuana, rapian, bai. Krokodriloa, eindakoan, ingo itxu hauek, eta txip patata batzuekin, eta bat hor utzi dugu, ez gabe, hori, baina txusek eta nik gero aparte probatuko dugu. Aurrena utzi guzu hauek egiten, eta zeituan. Bueno, eixatu dugu krokodiloa, eta kasuelan jarri, eta hain, loitik txikire iman nahi. Eta honi hain bota behar zaio, jarriko itxomen patata batzuk. Eta limoi lurrunetan danez, limoi asala pixkat gainetik gordinik, botako jo. Honek. Listo. Txuri, a ver. Txuri ona, usaina ona. Ni beti gonbidatuekin detaiak izate ditut. Raus. Ni betxo ingo talan. Limo guztu, plantxako aprobida, Oilaskuan, testurieko oilaskue... Baina gogorra, Zaporik ez teko lan. Plantxa enbide bat aprobetako, aber, benetan segurtu dekon. Gozu dago, Gozu dago. Baina ez teko lan zaporea desateko... Betioteko, krokodiluen sabori, Ez, tutzezu hartzen zuk. Markina nolako iguzta, Daki ulez? Etxe maten niulu modan. Baina, bai. Baina ez dugu, testuride, bai beuko lan... Testuride ez berdina. Baina guztu ez dugu esateko modun arrainio, baina... Bilo, da, azkenean koipea eta hortartean eukin joena, ikuste jengoen hemen, ikusten dut desberdinera. Hau, okeli ikusten da dela, okeli, Hau, gelatina antzeko, Gozu dago, Gozo dago. Gozo dago. Krokodiloa.